Debabarrenean gaude, baina hemen ez dugu toki guztietan berdin egiten euskeraz. Gaur herriz herri joango gara, eta ikusiko dugu nola aldatzen den herri batetik bestera. Mutrikutik Debara eta Debatik Eibarrera. Koldo Zuazo hizkuntzalari eibartarraren arabera, Deba Ibarra 3 eremu nagusitan banatzen da. Debagoiena, Erdigunea eta Debabarrena. Esan bezala, guk gaur eskualdeko 3 herri hartu ditugu adibidetzat. Mutriku, Deba eta Eibar. Oso gertu daude elkarrengandik, kilometro gutxira, baina hizkera desberdina dute. Mutriku berezia da. Garai batean gipuzkerantzago zuen hizkera, baina azken urteetan Bizkait hartu egin da. Hondarrukin eta markinakin daukan harreman estuak eragina izan du, ikasketetan, aisialdia, lagunak. Hemen argiago entzuten dira, re eta en amaierak eta intonazio bizkaitarragoa. Deban ordea, erdiguneko euskara nagusitzen da. Mendebaldeko ezaugarri gutxiago geratzen dira eta Gipuzkoako hizkera orokorraren antza du. Ahoskera leunagoa da eta forma estandarretik gertuago dago. Eibar, Zuazoren arabera, 3 eremutako erdiguneko hizkeraren adibide argia da. Eibarko hizkerak historikoki indar handia izan du, inguruko herrietan eraginez. Adibide moduan, 2 hitz emango dizkizuet. Mutrikun baixakua dana, Deban ostirala da, eta Eibarren barixakua. Mutrikun matxo dana, Deban muxu izango litzateke, eta Eibarren patxo. Orain, kalera atera gara. Jendeari esaldi bat emango diogu euskera batuan, eta haiek haien hizkeran esan beharko dute. Zuk zela esango zenuke, parke gutxi daude herrian, eta etxe berriak ari dira egiten. Parke gutxi dauz herrixan eta etxe berrixak dauzitzen. Parke gutxi herrian eta etxe berrixak iten ari dira. Parke gutxi dauz herrian eta etxe berrixak dauzitzen. Parke gutxi dagoz herrian, etxe berriak dagoz egiten. Parke gutxi doz herrian eta etxe berrixak etxen doz. Parke gutxi dauz herrixan eta etxe berrixak dauzitzen. Parke gutxi dauz herrixan eta etxe berrixak ari dira itzen. Parke gutxi daude herrian eta etxe berriak ari egiten. Etxe berriak ari dira egiten, edo egiten ari dira etxe berriak, esango nuke alderantziz, baina etxe berriak egiten ari dira. Parke gutxi daude herrian eta etxe berriak ari egiten. Mapan begiratuta, Debabarrena txikia da, baina ikusi duzuenez eta entzuten badugu, herri batetik bestera euskararen kolorea aldatzen da. Hau izan da dena gaurkoz. Hurrengo saioan ikusiko dugu elkar, bitartean sartu eta kitxo.eusen edo kuskusiatu gure sare sozialak. Aio!